Loiolako santutegia Azpeitian dagoen arkitektura barrokoko basilika da. 17. mendean hasi ziren eraikitzen, zehazki 1689an eta 1888an amaitu zuten. Urte horretan txeman zioten santutegiari gaur egun duen itxura. San Inazio Loiolakoaren omenez eraiki zen, haren jaiotetxearen inguruan. Izarraitz mendiko harriak erabili zituzten santutegia eraikitzeko. Hiru tenpluen ibilbideko elizetako bat da. Beste biak Oñatiko Arantzazu eta Zumarragako Antiguako ermita dira. Urte asko pasa dira santutegia eraiki zenetik. Irudietako hauxe 1932ko argazkia duzue. Beste hau berriz 1961. Hala ere, Loiolako santutegiak oraindik Gipuzkoako txokorik erakargarrienetariko bat izaten jarraitzen du. Mundu osotik hurbiltzen dira Gipuzkoaren bihotzean dagoen altxorrau ikustera. Eta hauxe duzue Loiolako santutegi ospetsua, San Inazio Loiolakoaren omenez eraikitakoa. Iaz, 30.000 turista baino gehiago hurbildu ziren ona, eta aurten ere marka guztiak hausten ari da. Orain gainera, Inaziotar bidearekin, oraindik eta turista gehiago espero dira. Beraz, badakizue, kultura eta kirola atsegin badituzue, baduzue uda honetarako plana. San Inaziok Jesusen lagundia sortu zuen. Egun askok Jesuiten Vatikanoa izenez ere ezagutzen dute Loiolako santutegia. Carlo Fontana arkitektoak diseinatu zuen santutegiko kupula eta Vatikanoan inspiratu zen horretarako. San Inazio gerrara joan zen 1521an Gaztelako erregearen aginduz, eta kanoi bala batek hanka zauritu zion Iruñean. Eskultura honek San Inazio zaurituta nola eraman zuten erakusten du. Sendatu eta handik laster, 1522an San Inazio Loiolatik Manresaraino joan zen oinez erromes moduan. Manresan 10 hilabete eman zituen bertako kobazulo batean otoitz egiten. Gaur egun Inaziotar bidea izenez ezagutzen da San Inaziok egindako ibilbide hori. Loiolan hasten da eta Manresako kobazuloan amaitzen da. Gero eta jende gehiago ari da animatzen historiaz betetako ibilbide hau egitera. Bai, aurten bultzatu dugun Inaziotar bidea arrakasta izaten ari da eta aterpetxeak eta hotelak bidea egiten ari direnez beteta daude eta gustura gaude izandako emaitzekin. Juan Pablo Bigarrena aita santuaren bisitak 200.000 pertsona inguru erakarri zituen Loiolara 1982ko azaroaren 6an. Loiolako San Inazio santu izendatu zuten eta 1610ean Gipuzkoako zaindari. Loiolako santutegiak historia, artea, kultura, erlijioa, entretenimentua denak gordetzen ditu barnean. Dudabarik bisitatu beharreko lekua.